Apa ekipo, aste honetan oinarrizko praktikak landuko ditugu. Hortarako gaur arnasketan zentratuko gare. Arnasketa birikietakoa izan behar da. Hortarako arnasa sudurretik hartu eta ahotik bota behar da. Botatzerako orduan luzatu eta pajita bat aukiko basoien bezala arnasa luze bota. Arnasa hartzerakoan, esan bezala, birikietarantz, biriki osoak betetzeko arnasketa kostolaterala izan behar da. Ez da bakarrik goikaldean akumulatu bihar arnasketa. Ados, baizik eta berutza bideratu. Ondo egiten dugula jakiteko, zelan? Esternoia bukaeran, saietzak hasten diren puntuan, bi eskua jarri, eta arnasa hartzerakoan zabalduko dira. Arnasa botatzerakoan elkartu egingo dira. Ados, guztira 10 arnasketa. Begiratu. Hemengo aldekoa ez. Ez. Bai. Eta bota, fin eta luze, vale, azkenengoa adibideak. Eskuen laguntzarekin amaitutakoan, beste 10 arnasketa eskuen laguntza gabe eta atentzioa kostolateralean, saietzean, aldeetan jarrita. Erlaxatu, zona klavikularra eta sorbaldak. Berriro. Txarto dagoena. Ez. Eta hurrengoa bai. Bai. Zutik amaitsuta, bale? Adibidez, bera joan aurretik, beste arnasketarik eta bat, eta gorputza askatzeko, besoak hartu, goraino, hartu arnasa, kostolaterala, eta bota. Errepikatu, beste hainbat errepikapen, nahi duzuenak, eta hostien lurrera. Eserita, berdina errepikatuko dugu. Posizio deserosoago baten, prozedura berdina. 10 eta 10. Eskuen laguntza barik. Hau da, 10. 10 errepikapen, eta beste 10 eskuen laguntza barik. Jarraian beste ariketa erraz bat ingo arnasketa lantzeko. Hau da, arnasa posizio honetan hartuko, eta bizkarran flexioakin bota. Hartu, bota. Beste 10 errepikapen. Ados, hostian, pixkat koria lantzeko ebai, koria uzkurtu, vale? Ja kontraide ingo koria, indarra ingo, lumbarra eta abdominalian, eta arnasketa beste 10 errepikapen, lagunduta eta lagundu barik. Indartu eta arnasketakin zentratu. berdina eskuela laguntzak.
Dakua, zailagoa da, azken finean, zentrau behar dugulako, bai, uskurdura koria, bai, indarra eta arnasketa. Baina, arnasketan prozedura berdina. Amaitzeko, etzanda. Gogoratu. Zerbikalen posizioa, okotza gerturatu, relajatu, bizkarra zuzen, lehenengo 10 errepikapen lagunduta, eta beste 10 errepikapenak lagundu gabe. Amaitutakoan, berdina korea landuz edo korea uskurtuz. Hau da, indartuko dugu korea, indarra, zilborra bizkarrezureruntz bideratu, kontaktu gehiago irabaziz zona lumbarrean esterian, eta arnasketarekin jarraituko dugu. 10 laguntzarekin, 10 laguntza barik. Gogoratu korea indartzen. Abdominala, lumbarra eta ipurdia. Eta berdina laguntza barik. Oraingo hauetan, korea indartuta, zentrua indartsuago eta egonkorrago sentituko dugu. Ados? Bueno, equipo. Gaurko saioa hau izan da gana, vale? Animo, eta hurrengo arte.